Gorosarri dantza taldea, euskal dantzak itxi eta mundu hau guztetak nahi elkarteko lekua da. Niretzat ilusioa da. Niretako da, nire historien parte bat, hariko jente askon, bizipenen parte bat, historiako parte bat. Niretzat elkartasuna eta honen parte garen danondako babesleku. Kuadrilla, hemen batu gara, Gorosarri dantza taldeak 60 urte bete dituelako eta ibilbide honetan zuek izan zarete kideetako batzuk, irakasle bezala, dantzari bezala, belaunaldi ezberdinetako lagunak batu ditugu, eta zuekin ibilbide honen berri izan nahi dugu eta ikusentzulei kontatu 60 urte ez dira, egun batetik bestera betetzen, eta nolako ibilbidea izan duen dantza taldeak. Mikel, Gorka, zuek heldutsuagoak hasierako hastapenak izango dituzue gogoan, eta saioa eta ekinez zuek gaur egungoagoak, ezta? Ez dakit kuadrilla zuentzako horrela pixka bat hasteko zer den Gorosarri dantza taldea edo, zer izan den, ez? Zer da, izen dantza talde niretako izena urtietan zier entretenimentu handi bat, eta hori, dantzanitzeko espazio bat, eta lagun mordo bat inoten ereku bat, basikamente hori izango nuen. Zen dela. Gure garaien behantzak, zerbait. Ezkin gu gare esaten dena del baby boom. Hori gintzen kuadrien eskan mutiko pila bat, eta gu gaitz hitz egiten, igual 40 urte dela dantzari izendakoak, hasierako guzti hortan. Eta esan erabat, elkarrekin egotekoa, baina elkarrekin egotekoa dantzan guztaritxe jakulako, baina gara parte, atzetik zakarren dana, ez? Kanpora mugitu, inguruko harritxetara, eta esan aukera bade bai, dantzien eskusiekin dola, oinatira, bergarara, beste batzutako lan egiteko. Eta horreko joan guzku bai, kuadrilla girua begeixo sendotzia, beste kuadrilla batzukin be nahazketia, lako un mix esaten dana. Gube antzera, ez? Azkenin apur bat entretenimentu modura. Egisa da ni gaztia guan nintzen nien aurren egunetara talan joatian eskoitzan apur bat galdu izan, ze dantza taldiak asko murriztu ziren, eta etza zen hainbestekide aurren egunetara talan joateko, eta apur bat galdu izan. Baina, gero bai fan da rekupertan talan, eta nik uste dut hori dala apur bat entreten irutia, baina ondo pasetan, eta zure, uste kuadriatxo bat sortzen edo holako zerbait, ez? Ekin eta zuk ere oso ondo pasatuko duzu lagunekin dantzan egin, ezta? Zein dantza egiten izuzu? Arinarin, fandango, sardineras, zazpillauzi. Dantza guzti horiek ezagunak dira guretzako, Gorka zuretzako ere bai, ez dakit lehen egiten ziren dantzak gaur egunez, ibilbide honetan egon da aldaketa bat, dantzak ere beraiek pixka bat modernizatu dira, ez berdinak izaten jarraitzen dute. Dantzetan nik esango bazie, dantza asko berdintxua dira, Ni umetan enitzen ebile, ni hor 80garren hamarkadan, ez dakit, 20 urtekin hasi gitzen, eta hor bolada handi bat egon zen, nahiko nagusi segitzen orduen nagusi apuntu egiten, horrek ume asko karri zauen eta holan, eta horri itxezien dantzak, ez dakit, hor dozen erdi urtetan, eroso bolada handi hortan, itxezien dantzak, eta gero nik urte askotan itxi, eta gaur egun hasi nazenien, base handi bat berdina da, oin handereño badu kanpotik etorritxa, gualdien profesionala dana, eta hola, eta horrekin, kanpotik detaile asko sartu dira, baina, basia ez dakit, uneko 70 o 80 esango nauen, asko dantzak iguala mantentzen dira, berdina mantentzen dira. Saio ez dakizuk igarri duzun, lehenagoko dantza horiek erosuk txikitan ikusten zenituenak, eta gaur egun herriko plazan Eskoriatzan edo beste Debagoieneko dantza egunetan plazaratzen direnetan aldaketarik egon den. Ez, nik antzera, nik uste dute ez diela aldatu asko dantzak, eta oinbe bai inbio espako izen horretan inbidien dantzak bai die betian egitzen dien dantzak. Bai daukotuko indala, ez dakit, 5-6 urte ingauela dantza bat nahiko berez isa, eta zan hori euskal dantza modernizau bat, baina nik uste dut zala irakasle kontua. Etorri zan irakasleak ekarri zaulako beste dantza itxeko modu bat. Baina hori da, esan nekien gauza bakarra. 60 urte bete ditu, Eskoriatzako Gorosarri dantza talde honek, zuentzako bada kultura edo dantzaren transmisio hori herrian egiteko balio izan duen talde bat? Bai, niretzat bai. Bai, zergatik? Dalako modu bat Eskoriatzan zerbait itxeko edo herrixan bertan dauen zerbait.
igual beste gauza batzutarako fanbizara beste leku batera, baina eskutzan bintze badau dantza taldia. Eta urte guzti hauetan gainera dantza talde horrekin, bertako tradizioari eusteko aukera edo bide bat izan da, ez da, Mikel? Ba, eta gaina nahiko meritu, azkenean ez gara herri handi bat besta. Eta dantza talde bat, betidanik egon dela. Hortartik gustatu izagoela urte gutxi batzuk desegin nintzala, gero berriro berrekuperatu zen, baina gaitzat esaten, igual azkeneko 50 urte dela, hogeitxe igual hasiko ezala dantza taldea. Eta azkenean hemen gare, bizi garenok. Eta betiko ondie, gure garaian talde handixiko gote ziren, gero hor murriztu ongo zen, anoski, baina berriro injarrakin dabile, bai, orduan da, kultura hori azkenien, gurasuek o bidanak, jakin jau ikastoletan, jakin jau hori transmitibuten, da ez bakar transmitibut apur bat, gantxori sartzen, zegozea da bai, guztetak jate, ingo nauke bidana, baina etxe konpromisu joan, zaitara joatin eta guzti hori, meditu hor dago, jende hortan konbentzitzi, bai. Azken errezena da, San Pedrotarako benga, baitxen gau irulauen zaitu eta benga, aurrera. Eta honek itzen dago gaztiak, lehen bezala, urte zuen dantzan, enzai hau. Bila dantako balora handiko taldea, dantzan ibilizarete, zuetakoren bat ez dakit dantzari izateaz gain, irakasle ibiltzeko aukera ere izan duzuen, nola bizi izan duzuen sasoi hori, bakoitzaren esperientzia dantza taldearekin hartu emanean zein izan den, zein puntutara arte? Gudanok izan gare, gure kasuen, maixurik ez dagoen gudanok izan gare ikasleak. Izan gare dantzarixak, daina dantzarixak, ikasle gainera, alma mater zen dana ez, Mariokin. Beritzen zen gure Mario gutantzain, da urte desente ongitzen dantza diten, dantza taldi bezala, gero eskontzetan da biltzen ginen dolako usak, baina guri hor bukatu zen. Hori beste batzuk, Bai, gu gero txugu gara, Mariok zela baitz esatiren guri errelebu musku, 80. hamarkada hortan, eta gorreneko ez dakit, 8 urtetan ero, bai zengitzen, autodidata egiten, baten egiten aldameneko herriztara, dantak egiten, atxabaltarra behazko lagundu zuzkuen, dantzak ikasten, eta hor bolada hortan gero dantza talde horrek, hainbeste urtetan nukidon gora bera horretan, hori gorakada bat izen zen da, gure gultzeka joz orduen, jente asko, ume asko apuntu ziren bai, eta indar asko gizo, eta sasore hortan, guri ikasle moruen gabitzen aldi berien, irakasle be, azkenien umiekin eta irakasle denetan bebile egiten. Eta, urte politiak izen ziren. Irakasle gogorra zorrotza ziten zu, Zorrotzan itzen? Keba? Hemen trapusikinak atakun neure irakasle izen zan dantzan, da esan gutzuet, holako karratutxo bat ipuzien duzkun, da hemendik ezin duzue dantzan izen urte. Txaku astuko sekula. Hori zen gabe. Ekin ezuik olakoa pe baukutzu da? Ez, baina baldozetan esatuzku hemen barruan saiatu izan. Orduan gorka moduko zorrotza zuen irakasleak, ezta? Bueno, bai, apurtxo bat. Apurtxo bat bai, ezta? Eta saioa ez dakizuk zela daukutun gogoan hori. Bai, ni beti izena ikasle, bai egon da urteren bat, ni ondion ikasle izen da, justo musika eskola geratu zela dantzatako irakasle barik, eta gu orduen talde nausixeneko ikasle ginenez, nik eta Jorak bai hartu zitsugun gu baino gazteagoak ziren taldiak, baina bitxartien gure taldiakin ikasle esan da bien autodidakta hori izatean, baina izen zen hori epoka bat justo bierra zagoela eta orduen talde txikinak guk hartu ditzen, baina bai bestela ikasle. Uste duzue zuek Eskoriatza bezalako herri txiki batentzako horrelako dantza talde bat egotea beharrezkoa dela gaur egun, osasuntsu dagoela taldea, indartu egin behar dela? Osasuntxu momentu honetan oso, hor pertsonak honetan importante die, eta idoia, irakasle buruen duen idoia, berape, asko balixo dago, garrantzia asko mutetu honei, eta berako lortu dugu, nik uste du bai, neurri baten baten, bere izateko modu batik eta balixo dauelako, danok elkartzia, eta azkenien, honen politxa da behinetako, azkenien hau kulturalkio, tradizionalkio guztetakune, azkenien generazio desberdina be, elkartura eitzen duzkula, eta hori oso aberazgarri zepentzetak. Urte askoen zuen dantzan ibilizaio plazan, beste urte askoen ikusten be bai, ez dakit, jentia hor dantzan herriko plazan da ikusten ditzu zuen, hainbat askotariko dantzak, zer sentiduten duzuen, ero zer torte jatzuen burura? Hengo berrekuerduak, lenguak esan, niola biltzen gintzen be bai. Aldatetik hori, gero bestatetik guztun, mutotzu postasuna, zelako gauzak izten badie, gero berriz hastie, oso zaila izan da, segente oztu egiten da be bai, maixu bezala biltzenak, bai azkinen bakutxan bizitzak hartzen da, bere bideak eta gueltatzelako ustarak,
labalako galtzen badie, bereskuratzea, kosta dutxen da. Ikustie, gaur egun nolako gaztiak eta baina beste talde batu daz nauzitxupe bai. Hor da bitzela, ondo da. Eta gara parte, transmisionik ez, betik esaten gaz, gure kulturi, gure usak transmitirun bider diela, da bat ikusteko bai transmititzen da biela, eta ikusteko emaitzak emuten da biela, bai, ez, jenti hor dauela. Ez dala gauza hola oso simboliko bezala, zeno, gorputza dakola, horren. Horrek ilusin emutetu. Ilusin izan gu izan gitzen, gero zatzuk egon die, eta gaztiek, hor daz. Horren, pasetan, gabitzela generazio, hori, kulturatik. Ekine, eta zu gustora, injarrakin, lagunakin, dantzan jarraiketako, eskoitzarrai euskal dantza zer dien erakusteko, ezta? Bai, Bai, zenbat ensaio itzen dozu zu ikastian? bat. Astian bai, astelenero ensaio. Eta zein dantza ero zabiltze ikasten, prestatzen? Gorosarri egunerako gabitz sardineraz ikasten. Bueno, Gorosarri egunerako izan beguk 60. urte honetako ibilbidea gutxi gora bera gogora ekartzen bagabitz, pintzela txiki batzukin eta titularrakin, baina ospakizun egun handia maiatzaren 16an izango da hemen Eskoriatzan, herri baskari bat, dantza saioak, erakusketa bat, zer da? Prestatu dozuena saioa? Bai, bueno, apur bat hori ez, goizian bai urtengo die gaur egun Gorosarri dantza taldeko ikasleak dienak herritxik zehar puntu ezberdinetan dantzak itzen, eta, gero egon da deialdi bat, dantza taldetik edo gure dauen, nahi izenez gero dantza taldetan egon ez dina, baina dantza taldetan egon diene danei egon da deialdi bat, nire adibidez oinen hau dantza taldetan, baina bai egun horretan bai dantza. Orduen ningo bordanok batera, plazan beste erakustalditxo bat, hori gaur egun dauzenak eta gandienak edo ibilbide honetako parte izen dien. Eta gero hori herri bazkaixa, eta gero batzaldien jaixakin jarraitzuka, eta gero larrain dantza bai egongo da, eta hori. Tartian erakusketa bat begongo da, ibilbide honetako argazki xakineta, zuzen banabil, eta ez dakit egun horretarako prestaketa lan horreik, entxeguak, hor badaki domeka batzutan ero batu zaiena, basabiltziela hortxe dana prestatzen, zer moduz doia zen, zenba lagun batze zaien, eta zelan doia zen, azkenengo ukitu horreik ez, egun handira begira. Ondo, bai, zego esan duzu moruen, dantza taldien, zela bai esaten aktibo bazenak gure lanekin jarraitzen dugu, eta gero, honek honin eskagaztio zuzendaritza taldien aztena superaktiba dienak eta hau dana eurei eskerra danak, horrek domeka taldetan deialdi xekin jo, beak esan dugun moruen, azkenin nik uste honen helburu dana 60. urte honetan, azkenin dantzen ibili dien danak, egun handi honetan, nauneko elkartzia. Eta hortarako igande arratzaldetan, popularrerara, ensaio batzuk inge, bintzete, minimoa nahi dauna dantzen itxeko, eta esan bierra bai, dantzen, nahiz da dantzen itxea ez gure izan, baskaltzera etorteko danak gonbidatuta zela bai. Egun politxa da, azkenean ez, bertako dantza talde horreik, ibilbide honetako ospakizun hori eta komunitateakin partekatzeko politxa izango da, eguna izango da. Emozioz biziko zuena eta Mikel eta Gorka zui berezik lehenokuak ekarri ditu zuena gogora, horreipea azaleratuko dira, ez da? Bai. Hortxe, dana prestatzen zabitzi orduen, eta oin zuentzako hemendik aurrera Gorosarri dantza taldeak zer beharko lauke, zer dain behar dana? Holan jarraitzu. Dantzan jarraitzu. Bai. Dantzan bete, Eskoitzako plazia, Debagoieneko herriko beste txokuak. Bai, nik uste apur bat esan da biena, nik uste dute azkenen gurtietan, bai idoiagatik, bai idoia mobilu dauen jendeagatik indarrasko hartu dauela, eta nik uste dut oine Gorosarri dantza taldeak gutxi daukola hobetzeko edo aurrera itxeko, nik uste dute oin dagoen moduen oso ondo direla, gero eta jente gehiago dabil batzen, nire oin kanpoen egon hazik azte baina datorren urtien batzeko asmoa daukot. Zer, muten duzta morriña hori ikusten nien jentia hori plazan dantzan, zer daukizten ambientia, daukien rollo hori da oso politxa, eta nik uste dut oin egitza esan da gutxi daukela hobetzeko indartzeko dantzataldiak. Argi dago osasuntxu dagoela, gurea den zerbait dela, denok alegintxo hori egin behar dugula, gozatu egin behar dugula, dantzan, kultura transmisio hori, helduenetik gazteagoenetara eraman herriko plazara, eta besterik ez dugu gelditzen egun horretaz gozatzea baino, eta ibilbide honetan bizitako guzti horiekin ere gozatzea egindako lanagatik, eta baita disfrutatuagoagatik. Eskerrik asko laukote, ondo segi, eta gora, Eskoriatzako Gorosarri dantza taldea. Gora. Gora.